Elkarbizitzarako hezkuntza aldeko konpromisoa, hau da, Euskal Hezkuntza Komunitateak sinatu duen manifestua. Honen zedea, hezkuntzaren oinarria, askatasuna eta errespetua izatia. Kontziente gara gure dibertsitateaz, baina herri, ikuspegi, konpartitu baten bilaketarekiko, demokraziarekiko eta gure kasuan hezkuntzarekiko konpromisoak batzen gaitu. Kontziente gara hezkuntzari akordioak eta adostasunak ematen dioten balioaz, beti ere zaindu eta gorde egin behar duguna. Sinatutako hitzarmena zenbait puntu ditu, hauen artean nabarmentzeko batzuk, giza eskubideen eta pertsonaren duintasunaren begirunean oinarritutako hezkuntza bultzatzea. Iraganean, orainaldean, edo etorkizunean giza eskubideen urraketaren edo zein justifikazioaren aurrean jarrera kritikoa indartzea. Eta benetako bizikidetza demokratikoa sostengatuko duen balioa eta jarrera indartzea, hezkuntza esparrutik hasita gizarte osoraino helduz.